Jon Oraindi, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, ala nekarrek. Eta eskerrik asko. Ze hori? Zuk bihotz berria daukazu? Bai. Noiztik? Oin 6 urte. Orain 6 urte 6 urte. aldatu zizuten bihotza. Eta? Egotez, lehenengo infartoagaz, 24. Nola? 24 urte, Bai. lehenengo infarto hartu nabena. Ja. 40 urteaz. Eta gero ze pasazitzaizu? Gero, entre injertoak eta haute bestie, beti ingreseta. Beti ingresauta. Beti ingreseta. Gezki bizi zinen, txarto bizi zinen. Bai, txarto. Bai, ze arazo zen dituen? Ze problema? Orduan austrozino handizea eukin aben. Bai. Laro eta pikuko austrozino eukitzen abena. Zeratan zanatan da, horrek barriztu izti esan. Ja, irubiderra zero. Da, gero, azkenenko taz, hilebien deuzena basurton. Da, izen zan, eta keukardek emote zizten, da, hobera joateko bilurre. Bai, Jo, zarritzen. Ja. Bai, zarri. Bihotza azeleratu egiten zelako, sekulako... Zan, da, bilurretan zetan... Ja, eta zu pentsatzen zenuen, lo hartzen badut, emetxe geratuko naiz, ez? Gero, lau hilebeterako zena moztien, zen antzaten da, denporie, transplanterako. Lau hilebetein naben, lista, espera. Bai, zu esan zizuten, honena da, transplantea, bihotz berria jartzea. Bai, klaro. Ja, eta egon zinen zai. Bai. Ja, eta? Pankrasa zizkoen txaukin naben, gibela, azizuan ja ikutzen bastante, gultzorrunek, dana ikutzen azizaten desaztien honena, baldetzila zera bota bizatzu. Ja. Zer hemen izilei barrerik entzuaz. Ja. Da, holan, txigero segiduen, joan itxuan da zerera, daitxute segiduen eiztien transplantie. Ja. Alegia, hotxe egin zizuten, bihotz bat zutela zuretzat. Bai. Ja. Oso gazte bat izen zuen ganera. Bai, Bai. Bakizu noren bihotza daukazu? Ez. Baina, ze esan zizuten? Deitu zizuten, da esan zizuten? Diko, ondo jagoteko esaztien da, aize. Bai. Esan zizuten, baukau bihotz bat zuretzat, eta orduan, kasu hauetan gainera, Baldezilan egiten dira ebakuntzak, ez da? Euskal Autonomia Erkidegoan ez da trasplante hori egiten, eta orduan Baldezilara joan zinen, eta han jarri zizuten bihotz berria. Ezat, holantxe. Haze beldurra, ez? Beldurra ez zizun ematen bihotz berria horren kontu honek, edo? Lehen honaz esaten horrek zen eskari bet, eta egiz esateko, nik ez dut egin hori bilurra. Ez. Ez da izan etxiba hori bilurra ez dut egin. Bilurra egin eukio, etzien egoten izena zenien, arnazabarik, da, haize, arnazin faltigaz, da, haize, uniko. Entxe bai bilurre hobera joateko. Ja. Ze hobera joaten manez, haize bilurre egin bertan geratuko arazen. Ja. Ez? Tira, aukera izan zenuen, gazte baten bihotza... Bai, suerte eukin aben. Suerte izan zenuen, operatu zintuzten, esnatu zinen, eta ondo? Ezatu, lehenengoen. Bai? De primera. Da, loterize baino, bie. Dakotena. Hasieratik? Hasieratik. Hasieratik ondo, ze batzuetan izaten da, ez? Bai, ezaten da, beti oten dela. Ondo onartuko, edo... Dana iztan ondo, Bai, Ederto. Baten zemi eskarrien aben. Karrera egin zenuen semeagaz? Karrera, gonitxuan, zerbait bizitza etxena... Bai. Baldetzen jatzera, berak eraztan. Bai. Da, zanetzen, hemen aburrution gari, zera inerteta, guazen buelta bat emoten. Zer datan, neuka berari zegi bierren, beran neusai du zinik. Harina gozu, Osea, ligero hau da... Tita batean, Eski gerte zuen orduen, benetan, Ez da horra zerik. Da gero, primerako jenti dau, bierrerako, oina izileia, keja, aur fallo egon izla, hombre, fallo bat danotak egu, gaur egunen, baina. Nik ez izan, txapo. Txapo, gaur orain 6 urte edo egin zituen zuri aldaketa. Gaina, aurten, abenduan, 56 urte bete dira, lehen da biziko bihotzeko trasplante egin zutena. Segurazko, adin pixka bat daukazunak oso gogoan izango duzuen, nola egin zen lehen da biziko bihotz transplantea, eta sekulako aurreakuntza izan zen, eta bat eta beste, gaur egun trasplante horiek oso txukun egiten dira, eta asko... Bai, Oina jenti, espabillo eta dara dut ganera, jente fine, da hona ganera. Eta jo, zure oraingo bizitza nolakoa da? Oraingoa da, zen ontxe, katarroa ernabil, ontxe gerton dotosta be, arnazi falta da. Baina, joan detorritzen dizuan egeuzak. Ondo planta zenien, ja usta martxan.
Eta bizitza normalean? Bai, Zerbait zaindu behar izaten duzu, edo... Bueno, claro, egonen bide. Izile ibili lehen etxe zamuduen astokerizek. Ja. Baina suabetxu hau, etxen diez, baina suabetxu hau. Ja. Horre trago handiz egertunte, lehena dozen erdi, oina bateaz, igual da beratan. Lehen dozen erdi, horren bat, baina hori adinarekin beste guztiok ere bai, ez? Hori sakre bat. Ja. Eta gabonetan adibidez? Hombre, gabonetan, berdoitxu hona eta, jolin, trautxu eta hartu biko da. Ja. Familiagaz. Eta bestela, ostantzien, pastillak eta hartu behar izaten duzu, eta kolesterolak eta gauzei ezaintzeko, bai, ez? Bai, segitatu, bai. Ja. Kolesterolantzako propensuan ez. Ja. Da orduena beti hartu bihot. Beraz, zuretzat bizi berria da. Niretzako da, bizi jaizotea. Ja. Barrio jaizotea. Zure bihotz hori, gazte batena zen, gazteari ze pasa zitzaion, istripuren bat izan zuen, edo? Bai, urki azidenteran bat, motorra bateaz edo izan zen urki. Jo. Eta tira, zuari esker, gizon berria zara. Bai, benetan. Bihotza den aldatzen da, edo... Esan nahi dut, diferente maitatzen da, edo diferente... Bueno, egiz esateko... Bueno, eguna esateko, gero zangotzen. Ez esaten benerri. Ez oz esaten. Alega, lehen maite zelituenak maite dituzu, edo bapatean bihotza gaztetu egin zitzaizun, edo? Bai, gaztetu, hain gaztetu da. Bai, bueno, igerten da, asko ganera, asko igerten. Ja, 15 barruen, zerretik, talarretik urten da segiduen. Igerten da eskandaluen, asko. Ni neu bentzeten, ni neu nazena moduz, ikuste dut, ardeutik aurre joati, garbitxasunien. Alega, talerretik atera eta 15 ja antzematzen nuen. Segiduen. Ja. Dibilitxe, kantzeu ez, Nupen sinesti izan. Ja. Sinestu bez. Tira, Jon, esaten ari gara, aurten EITB maratoia, trasplantei eta batez ere eunen trasplantei eta laguntzeko da. Bai. Dirua horretarako bilduko da, ikerketa munduan aurrera egiteko, eta denoi gogorazteko zenbateraino merezi duen. Bai. Gu dauzkogun organoak, beste norbaiti pasatzea, suerte txarra baldin daukagu, ez? Hombre, ordu zaitxe gabizadatzi nia jentie aprueta legintxu etxen badu eta apuntetan badiez, zeratako donante ere etxen badiez edo. Ze horrek geuseka, gaur egunien, hiltxe hostien ezetako esti, baina jentie dau, horren bierri zenagaz da bizimodu asko atalei aurrera. Horren zai dagoena, ez da? Bai. Jende asko dago, bazu bezala bihotz baten zai dagoena, edo zerrak ipanik, giltzurrun baten zai, edo... Bai, da jente gazti ganera. Ez txarren, jente gazti. Zarra esaten zu, bueno, zarra ja entxoka beranak. Bai, zueretzara bat ere zarra, ez? Ez. Oina 6 urte, zema urte zen euskanzuk? Nik oina 6 urte, Berroita bederatzi. Berroita bederatzi? Berroita bederatzi. Sasoiko gizona, baina sasoi guztia bukauta zen eukan, ezin zenuen bizimodu normala egin. Berroita emeretzi. Emeretzi, 59? Bai, ez. Berroita emeretzi zen euskan, baina dela 6 urte, baina betzinen zarra, baina... Ez, baina, bueno, ni ondino gazte topiti zen ez, baina... Orduntxen momentuen, orduen bai zarra. Eta orain, era sasoiko zaude, ez? Jo, ya lo creo. Bai, azaldea, Bai, lantxide. Gaurko egunez gogoratuko dugu, EITB maratoia aste honetan izango dela, eta zalantzarik gabe eitb.comen informazioa nahi haina izango duzue, eta zuen gutxi bada ere, zuen ekarpena ere interesgarria izango dela gogoratuko dugu, hor informazio guztia topatuko duzue, eta ostegunean, egun osoko maratoia izango da, egun osoan EITB-ko edabide guztiotan gai honetaz entzungo gaituzue. Jon, ez da, ireste zerbait esan nahi diguzun? Bueno, nahi esan eski jo, nire modun dauzenari, itxe dauzenari, itxe ez dauzenari, bai. Tranquil joateko, ze gaur egunean da geuzie ondo dago prepareta eta eurra hautetako. Eta tranquil joan bide. Tranquil jarri eta... Nervizo barik eta honen nabarize da, eta tranquil hartun. Gauzak tranquil hartu. Bakigu gaur ez dela izango bizerko, gaur bizerko ez dela izango, baina, bueno, itxera, ene miko da. Gentika donatetzen espadie, bai izango da atrapezer, baina. Ja, baina... Etzen da, genti etzen da, ze gazterize asko ikusitxe dagoa
Behintzeta pregunta eta etxen dabe, eta gaten garen bai batzuten, da dertorten diez, informazioa hartzen behin ez. Ja, merezi duela. Bai, merezi duela. Ez diazu erantzun, bihotza aldatu zizutenean, bihotz berri horrekin, diferente maitatzen ote zenuen, edo hori. Ja, creo. Hori beste batean, Bai. Jon Oraindi, eskerrik asko. Eskerrik asko, Danori.